Luze horretara iritsi da Sinako aurrelaria, Kalaio, baina azkenean ezin izan du kontrolatu, bere burua lurrera bota du. Eta hori esaten zion Arrasateko atzelariak, aurrelari italiarrari. Serse Cosmida, Sienako entrenatzailea, iaz Giuseppe Sanino izan zen entrenatzailea. Aurten fitxatu dute, 54 urteko entrenatzailea, esperientzia handiko gizona, talde asko zuzendu ditu. Pontevecchio, Arezzo, Perugia, Genoa, Udinese, Breccia, Livorno, Città di Palermo eta Lecce. Lecce izan da Serse Cosmic zuzendutako azken taldea. Manini, 70 zenbakiarekin. Epaileak, Doberi jaunak, Realaren aldeko falta adierazi du. Hortxe ikusi dugu, 20 zenbakia eramango du aurtengo denboraldian Jose Angelek. Sportingetik Erromara joan zen, Luis Enriquerekin batera. Erroman, 27 partida jokatu zituen, baina Luis Enriquek Erroma utzi duenean, azkenean Realera iritsi da, utzita. Ia esan, Jose Angel fitxatu aurretik, fitxatu behintzat ekarri aurretik, joanan esaten zuten atzealdean erne, ardirak eta hori, aukera ona, erremateak kanpora, atezaina Pegolo irtetzen hasi da ez du ondo neurtu, Imanol Agirretxek buruz kanpora bota du, aukera ona, aukera argia Realaren zat. Bai, nik uste dut horra aukera oso ona izan duela, ez dakit beldu pixka sartu zen atezain ikusi duenean ateratzen, zergatik baloiaren bidea ondo jarraitu du eta aurre errematea kaskarra izan da, nik uste erakustzi duena baino errezagoa zela atea asmatzea, baina igual atesaina nola atera den, lehenengo utz egitu atesainak, baina gero bidea nola jarraitu duen, igual hor beldurtu eginda ez, beldurtu edo igual oztopak bine diotaz du.